Arantzazura etorri gara gaurkoan eta berta hurbildutakoa, hainbat kontu inguruan berba egin geke, baina gaurkoan saian inguruan berba egin zehazki, sai harrien inguruan izan be, hemen urtean zehar asko ikusten dira, oin be, baten bat asko ikusten du ondo bitu bida, antzemateko saia dan edo ez, eta gai hori ukiku izpide gaurkoan, hortarako Paula Ibabekin injogu itzordua, kaixo Paula. Esan dut, saian gaixa ukikula izpide. Saia harriak aipatu dut, ez da gila eura dian, hemen egoten dan espezie bakarra, geixo ikusten dian, ez da gila. Bai, egizesan geixen egoten dan espeziea saia harriana da, baina hori noizbenka sai zurixak be ikusi lehizke, berez dia saia harriak baino txikitsuago, baina antzerako animalixak dira eta bizimodu eta itxurak bastante antzerakoa da. Ez dakit, oin uda partien gauz, ez da muten, gaurko bai, baina bestela ez da muten, baina uda partien gauz, ez dakit sasoia daudan bereziki saiak ikusten dian, sasoia urtean zehar ikusten dian, ez dakit zein izaten da. Saia harriak bai urtean zehar ikusten dira geisha guraldi hona egiten da benean, logikoa, mora geishago ikusten dira, aktiboa dauzela, eta udaberri garaitz izaten da hona bebai zaizurixak ikusteko. Ze berez zaizurixak negua pasatzen da Afrikan, eta gero udaberri xan etorten dira hona kumaketara, eta udaberri parte hori pasatzen dago hemen, inguru honetan bai. Saia harriak eta zaizurixak, ipaketan ez dakit jaber, euren artean distingiteko, akaso zeuretako bai, pertsona arrunten dako edo ez dakit jaber samurran distingiteko. Bai, berez hori, bixak saiak dira, espezie ezberdinak dira, buitriak dira, baina espezie ezberdinak dira, eta saia harreak hitzak bak esaten da demora, harreak dira, marroiskak dira, eta zaizurixak aldiz, zurixak dira. Egazian dauzenean eurak distingiteko zaugarririk samurrenetarikoa da, saia harreak asko zaundixagoak dira. Saia harreak 2 metro eta erdi base eukitzen dabe ego punta batetik bestera, eta zaizurixak txikinagoak dira, eukitzen dabe metro 60 edo lakon bat. Eta hori, azkenen gehizena da tamainua, eta gero zaizurixak askotan be koloriak destakau egiten da egan dauzenean. Eta gero zailtsua dagoa da, baina bustan eukitzen dabe V forman. Hori aditu handako bai, hori zailagoa da, baina normalian guk zeruan ikusten txunak izango dira saia harriak, eta hori distingitzen dira batez be tamainoatik, eta bai jau egiten dabilako egoan puntatako lumak emuten dabe bihatzak dira, egiten dabeela 5 luma gura. Eta bai, nik uste hori, zaugarririk samurrena tamainua, basikamente. Euren artean konbibiten dabe, esan saia harriak alde batetik, zaizurixak beste batetik ibiltzen dira, usartu jen dago euren arteko elkarrizitza hori, ez dakit jazelako? Egitxo esan bastante ondo eruaten dira, zen nahiz eta bixak dira gazti zarrazki jaliak, bixak jaten daue hilak animalixak, baina zaizurixak egiten dauena, lehenengoa egiten dana da saia harria, horre jaten da usatirik onenak edo gozuenak, eta zaizurixa zela txikinagoa da, moldatu behar da geraketa xakon sobrakin, baina ondo eruaten dira. Esan dut, arantzasun gauzela, ez dakit bereziki arantzazu beha dan leku bat Euskal Herri mailan, esan gure, Gipuzkoa mailan, saia harriak asko ikusten da leku bat, beste gaintzeko lekuakin konparatuta. Bai, egisa, Gipuzkoako saia harrian erdixa baino gehiago nuke, 60 gehiago gutxi gora bera kalkulatzen da dauzela Aizkorriaratzen naturparkian eta Aralarren, eta hemen gutxi gora bera da 165 bikote, naturparke honetan Aizkorriaratzen, eta gainera inguru honetan aloina justu menatian estimaiten da Gipuzkoako buitre koloniarik handixen hemen dauela. Oindala 5 urteko datuak esaten dabe 40 bat bikote ziala, orduan inguru honetan deixente dauz bai. Orduan samurra izaten da eurak ikustia bai. Euran bizimodua, ohiturak, ez dakit, saia harrianak eta zurixanak iguala dian, esan duzu, ez antzeakoa dira, baina ez dakit, zertan datzan euran bizimodua. Hori, azkenean eurak dira gazti zarrazki jaliak, hori zaten mora zarrazkixa jaten dago, eta azkenean zarrazkixa da hilak animalixak. Orduan, eurak egiten dagoena alikatzen dira zarrazkixakin bakarrik, eta jaten ez da bitzenetan bizitzen dira inguru honetan dako moduko arkaiztilan. Orduan egiten dagoena da, oso oiko izaten da saia harriak, zaizurixak esain beste, baina oiko izaten da aitzan puntatan ikustia edo bestela ikustia zeruan egan. Berez isa da, ze dia
Euskal Herriko animaliez barkatu, hegaztirik handixenak, eta orduan hegazitiak kosta itxixateze. Pixauleike 6 eta 11 kilo artia. Orduan eurak iten da baina aprobetxau korrientiak alturi hartzeko eta gero iten da baina planeo. Orduan hori normalian ikusiku saiarriak edo zeruan bueltaka edo bestela arkaitz puntata. Bai. Esan duzu, sarraski jagalia diala, orduan betzen dut saiarriak naturari be egin gexo ez? Behan ekarpentsua edo ez dakit, eurak zein naturan jokaketan da bain. Bai, hori da, dia azkenean hori animali sarraski jalia dira eta euran lanetako bat, lanik garrantzitsuena da, mendixan hila dauzen animalixak jatia. Eta orduan iken da baina da, hilako animali horrek askotan eukiken daue igual gaixotasunen bategatik hila, patogenon batzuk alda beuki, orduan saiarreak iken da baina da hori jan, eta azkenean iken da baina da, hilako animali horreikan dauzen gauza txar danak maura mendikatik kendu. Orduan zela baita esan geike... Mendixa garbitu edo. Oia, mendixa garbitu edo bai, animali horrek birziklatu egiten da behila maura. Azkenean ziklo hortan oso importantia dira. Eurai gaitz horrek edo kalte egiten dut etxo bela. Ez, eurak hori dira oso espezializatuta dauz sarraskixa jaten eta orduan dakoina da oso euran urdaia da berezia eta egoten da 40 gradu ingurutara eta gainera oso azidu izaten da. Orduan bere gorputzera egiten dian patogenoak edo gaixotasuna sortu lehizken izakisak hiliken dira. Ez ezin jabe urdai horretan bizita horretan hiliken dira. Orduan horrek ez dira kanporaketan berriro. Honet horri gara saiarrien inguruan berbaitea, izan be, Arantzazuko parketxetik bultzatu oso saiarriak behatzen ekimena, ez da gizertan datzan, zerren bueltan sortu zebein edo zela gotu zatzuen interesantu izanekela. Hori, inguru honetan zela aprobetxagoaz saiarrek kopurua bastante handixa dela eta gentiari kuriosidadea sortzen zaben gai badala, orduan erabaki geben jarduera antolaketia. Eta egiten duna da, junta egiten gara parketxian, emuten da salpen txiki bat, oinez esplikatzen gauzakin, ze ezaugarri dako, zelakoak dian, ze hartu bidan kontuan saiarre bat ikusteko, ze errez, eta gero ja behin, azalpen hori emun da, etorten gara begiratoki moduko honetara, eta bakoitzak hori edo ekartzen da bakoitzak bere prismatikoak, eta gero gainera edukitzen du teleskopioa, orduan bi baliabide horrekin, gure helburu izaten da, jentiak saiarriak ikusi alizatia eta gure buruz gehiago ikastia. Gube hartugu gero tartetxua, teleskopiotik behiketako izan behar, hor parian dakun... De hecho, bat dago hor. Bai, hor txik usten du, seguramente kamariak ezingo dago antzeman, baina bertan ez, egoten dira gehien bat saiak. Hemen da, gero, aitzulo ingurura eta gerturaketan dian pertsona beha askotan, ez, nabarmenketan dago, ez, saiarre asko ikusten diala. Beste batzuk aldiz, igual, bilurtxo hori edo eukilek, ez, normala, ez, holako... Bai, kristone gaztixak dira, eta hori, basauten, isa 3 metro neurketan dago, eta apurat, bilurra mutia normala da, baina berez, hori, ez toz preparauta, harraparitxak izateko, ez toz preparauta izan iteko. Orduan, neurak iten dagoena da, sarraskixak jan. Orduan, alde hortatik, salbu goz, bai. Ez tozkue... Principios, ez tozkue zerringo. Oso, ondo, Paula, oin, reportaji alde batera jarreku, eskerrik asko. Salpentxo honeik emuti erren, eta, beste barik, teleskopiotik begiratuko agerre beste saien batzuk ikusten duen hor bueltaka, eta beste barik. Oso, ondo zuei.